Zuk gogoratzen duzu, ze momentutan hasi zinen hausnartzen amatasunari buruz? Bai, gutxo gara bera, bai, duela 2 urte inguru izango zen. Nire bikoteak argi zeukan umea izan naizula, eta nik ez hainbeste. Ez da ez nula nahi, baina, batzuk izaten dira beti da nik gogoi eukitzeunak, ez? Nik ez neukala gogoa, baina, nolabait erabakia alik eta koherenten hartu nahi nun. Eta egia esan, hausnarketa deixentekoa iten saiatu nintzen, pixka burbuja baten sartu nahi izan nun, da nire buru galdetzen hasi, gizarte ondatik kanpo banengo izan nahiko nuke ama. Igual generazio berri ba naiz, baina alare, familial nuklear sistema eta ama izatena txikitatio esan diguten zer da. Ikusten ditugun familik eredu berdinak dira. Gero baita txikitan esaten ziguten, zenbat ume eukiko dituzu, ze izena izango dituzte, ja, enblan, ulertzen zuten ama izan naizen dula. 12 urte nitunen, nire lagunekin parkea jisten ginen umekin jolastea. Esan daike, amak izatea jolasten ginen. Nei ez zitzaigun gustatzen, baino. Enplan, amak izatea, ze ume ikuiko zenun, ze izenak, denak izenak genizkin. Enplan, nik 3 ume eukiko ditut eta hola deituko dira. Neska bezala ez ditu naute, panpin bat jarri didate eskuetan beste neska askori bezala, etxetxotara jolasten ginen, soka saltoan zenbat urtekin eskonduko naiz, zenbat urtekin eukiko dituten umeak, orduan gure bizitzan, amatasuna da hasieratik konstante bat. Hor gertatzen da, hori dagoela momentu bat, non ja konstiente zaran, igual izango dituzula, eta orduan nigo goratzen dut gure eztabaida hola potenteena zan, zer nahi dituzu euki? Oso gazte edo ja zaharra zarenean. Etzan bai edo ez. Guain, ja, zaudenean, ez dakit, ama izan zaitezken adin horretan, ja 19 oso gaztea da, baina bueno, izan zitekeela, nik horrez ez nuna matasunaren inguruan hausnarketarik egiten. Nahikoa neukan maitasun romantikoarekin. Hogeita 12 dituzu, eta duela 2 urtera arte, inoiz etzen dion zure buruari esan, bai, ama izango naiz, edo ez, naiz ama izango? Ez, nire buruakin ez planteatu egia da, lagun artean eta pixkanaka jendea asteanen umek eukitzen, ez da bai da hori deixentetan euki izan dugu bazkal ondotan eta hola, eta, gaia gaina asko interesatu ditzaiten, bai alde bat eta bai bestea ez, zetik askotan igual planteatzen dugu ez da bai da hori zerbait antagonikoa bezala, ezezkoa erabakitzeguna eta baiezkoa erabakitzeguna bi muturretan balde bezala, eta nahi iruditzen zait, uste baino gertuko daudela. Eta interesgarra iruditzen zaiten, baina, ez nun ikusten gertu gaindik, edo etzan momentua orduan enun zerbait pertsonal bezala planteatzen ez da bai hori. Eta izan edo ez izan, galdera horri erantzutean esan duzu koherente izan nahi zenuela. Koherente zerekin, norekin? Koherente nire baliokin ez, pixkat feminismotik adibidez, ikusten hon hetero arauai jarraitzean indoala, bikote heterosexual bat, ume bat eukitzea, 30 piko urtekin. Ze feminismotik ikusita zailagoa da ama izatea? Ez dut usteala da nik. Iruditzen zait gaur egun amatasun feminista leku hartzen nahi dela, edo baukala hor erdigunen badaola, amatasuna bizitzeko beste modu bat, edo bakoitzak bere modua bizitzeko eskubide hori ez, aldarrikatzea, orduan zailago etzait iruditzen, baina ez nun erabakia hartu nahi, markatuta datorren bide horri jarraitzeagatik. 16 urtekin ja dena planteatzen hasi nintzen. Eta esan nun, igual ama nik ez dut izan nahi. Perspektiba politiko batetik oiten nun, azkenen globalizazioa, rekursok, eta alde hortatio. Eta orduan, basikamente neon epoka baten bastante kontra todo. Orduan, era como, nire ereduen, nire baloreen sistema eredu guztien aurka, gehiago politika alde batetio. Eta ez nun kasoin, nire ideia horiek, nire sentimendu batekin elkartzen zian. Ni nahi nun, o ez nun nahi izan ama. Gezur asko daude egitura guztiontan, eta nik uste emakume bezala zeharkatzen gaitu maitasune romantikoak eta amatasuna. Eta oso lotuta daude.
Eta patriarkatuaren ardatz bat da emakumeak umeak produzitu behar dituztela. Produzitu bere zentzu guztitan, osea, euki, baina gero egin. Porque ume horiek jana eman behar zaie, jantzi egin behar dira, gauza asko egin behar dira produktibo, gizartearentzako produktibo izan arte. Osea, oso gogorra iten dana da nik hemen, eta egiten zait, esatea, hau da, kotxeak produzitzea bezala, humanoak produzitzen ari gara, ze esan du? Ez dut esan ez dakiguna, ez? Oain da, produkzio horretan zer egingo dugu? Komunitate guztiak hartuko du parte? Edo geldituko da emakumeen esku? Eta oraingoz, emakumeen esku gelditu da. Izan zenuen momenturen batean barne gatazkaren bat? Bai, 25 urte nitula, gutxi gora bera, negoen garai hartan mutilagun batekin, gizon batekin, da pentsatzen hasi nintzen, jo, zer eukidu behar dut nik txarto, oza, nire barnean, nire buruan zer txarto egongo da, guztiak amak izan nahi dutelako, eta nik ez. Orduan ja hasi nintzen hor barne gatazka batekin. Zergatik uste duzu egin zenuela hausnarketa hori? Azkenean planteatzen duzulako, 25 urtegaz ja jendia azten da itxeiten amatasunarien inguruan, batez bemakumeek, dentro de poco se me pasa el arroz, horrelako gauzak, ez, denbora gitxi falta zaidala ama izateko edo planteatzen hasi behar nazelako, zer ingo dudan hemendik urte batzutara, orduan pentsatzen hasten zara eta esaten duzu, bueno, zer plantatu beharko naz. Eta zergatik uste duzu dela inzaila aurkitzea norbait, beti da nik eseskoan egon dana? Gure gizartea bikote batean bizitzeko egina dau. Eta ez bakarriko hori baizik eta familia eukindeko. Orduan, dena eramaten gaitu horretara, nik uste. Nebarne borrokak. Alde batetio, neurukin de zer dakizu gero zer nahi dezun, o maider eske oso, en plan, oso denan kontra zoaz ez dakitzer, eta orduan amana baita ez dakitzer. Oso independiente izan nahizu, ideia hortatio de independiente izan nahi dezu, eta orduan umek ez dituzu errekati aukin nahi, altza independientea izan umekin azkenen baita. Eta gero baita sentimendu hor kontra jarri jartzeia de ikustean ere amak esateia jo umek izatea berezat kriston proiektua izan dela, kriston plazerra izan dela. Eta ikuste ilusio hoi, ni oso ume maitea sentitzen naiz, orduan. Ilusioi beste baten gana pasatzeare oso maitagarria iruditzen zait. Zer beste galdera egiten zen izkion zure buruari amatasunaren gaia maigainan jartzean? Ea da mutuko tenitzen. Gero, ea umeakin konektatuko tenu, ze, bueno, nahi umeak gustatzen zaizkitez, baina ez nahi inoiz izan beti umeek hartu, edo jenda hurrean mintzat, beti umekin umen gana gertuatzen pertsona bat, orduan bildurroi ere baneukan, esaten, jo, ama ona izango naiz, berriz ere ez, ama ona ez izatearen beldurra, batez ere galdera horiek, eta gero bizimodu aldaketana, ber nola ingo genioken aurre iraultza horri. Ez esatek ez da definitiboa, inoiz. Beti replantea egiten dizue. O zergatik eta arrazoiak eskatu, baina norbaitek esaten umeek eukin nahi ditu, familia baterekin nahi ditu, ez diete replanteatzen. Tardun, demora sonalo azalpenak eman barra dituzu, gauza bat zurera baki badala, eta ez die, inorri ez dio bizi eragotzi behar nik ze erabaki hartzen dituten. Eta zalantza guzti hauek, eztabaidatzen zenituen beste norbaitekin, bikotekidearekin, ingurukoekin? Bai, bikotekidea azaldu nion, nik igual gogo eukin ezakela, baina zalantza horiek nitula, eta ondo pentsatu nahi nula, eta lagunekin ere bai. Eta guatzen ez amakine bai, eta guatzen ez gaina amakin nola esan nion, denek ez dute zertan guraso izan behar ez, nola esan zitzen, mumigabeko etxia tristia da, eta goi geltu ditzaiten grabatuta. Ya te llegara el momento, oraindik oso gaztezea, gauzak aldatzen dira, etorkizunean begira norbaitek zaindu behar zaitula, claro, prokreatu behar nuela, nik atzoa nintzenean, norbait ni zaintzeko, orduan, horrelako errespetu falta, pero baino mila. Zuk somatu duzu presio asko? Bai, beti ere zaude hori pentsatzen da, planteatzen asunto berdina da, oso nekagarria da. Bi kasuela gogoratzen ditut,
justu ezkondu ondoren, da tripa hori eta noizko, hori bat, eta dendari batek baita bat. Aurdun altzaude jertxe zabal baina makilako, da hola, baina, bueno. Eta hoiei zer erantzuten zenian? Eta ez zeukala zertan izan beharrik, eta, bueno, gero etxen asarretzen izan igual, momentun erantzuna da. Asarretu zakatik? Hori, nire bizitzan sartzen naiz dialako, ez? Nola bai, batzu iruditzen igual, mataskuna dela lehio bat, hola zabali da ona, gainerako bizitzetan sartzeko. Klaro aukeratu dutela libre, baina esate izu, ni txikitatik, aliban iman naiz jolasten. Ama aita zenbat urtekin eskonduko naiz, zenbat umeukiko dituan, oia txikitatik. Ezke hortako programatuta bezala zaude. Ja, tendentzia ematen nahi da ez izatea ama. Baina igual tendentzioi ez izatea ama, estilo batekin erlazionatzea ere beldurra matea, ze azkenen baita ama izatea deslegitimatzea iruditzen zat. Osa, tanetzat amatasuna azkenen bakoitzan erabaki da, eta bakoitzan senati hori etorri barraukela.